guztiei, onuntza azaldu zeraten medioei, eta eskerrik asko zuen lana egiteagatik. Hauxe, informazioa, herritarrentzat hain garrantzitsua den informazioa helaraztea. Lehenik eta behin, aurkezpenak, Joseba, Gurasoseko abokatua, ezagutzen zuen bezala, eta kidea, noski. Gero, Onintza Gartzia, bi hautsuekin, izenak, xaretakaikin, baita ere, gaur hemen dago, pixka bat aurreko emanaldian jakintzen duten nola amak, ama naiz kontuz, delopean pixka bat hasi gendun berriro gure salaketa eta gure egonezina azaldu nahian. Eta ni, Jose Mari, Gurasoseko lehendakaria. Gaur eskubete lan eta eskubete informazio dakargu. Modu errexean, alik eta errexenean, beti ez dira izaten hain errexeak, baina alik eta modu sinplenean, ulertzeko moduan, zuen gana informazioa helarazteko gai gen. Lehenik eta behin hemen gaur dakarguna, kontu ekonomikoak, beste batzuk bai, noski, baina kontu ekonomikoekin hasiko gara, eta esango dugu, erraustegiaren kontzesiodunak Gurasosen arabera 21 milioi euro ordaindu beharko lituzke kontratua ez betetzeagatik penalizazio moduan. Oseak lehen lerroburu bezala hauxe dakarkigu. Honekin batea, beste zenbait gai ere tratatuko ditugu eta hauxe izango dira. Lehen esan dudan bezala, Gurasosek irregulartasun ekonomikoak errepasatu ditu Zubietako konplexuan abian jartzea eragozteko. Euskal Autonomia Erkidegoan, baita ere, aurreko agerraldian ingurumen baimen bateratuaren inguruan jarduntzan, agerraldia, besteak beste, eta jakin badakigu otsailaren 11an, Euskal Autonomia Erkidego Auzitegi Nagusiak otsailaren 11an, Gurasosek galdegin duen ingurumen baimenaren iraungitze eta baliokabetze adierazpenaren gaineko errekursoaz deliberatu eta epaia emango duela. Beraz, martxoan hasierako jakingo dugu, guk hemen salatu gendun eta ia da kadukatua edo iraungita egon beharko lukeen ingurumen baimen bateratuaren inguruan zer dioten epaileek. Aldi berean, gatazka Eusko Legebiltzarra helduko da, Eusko Legebiltzarrera, eta hark Eusko Jaurlaritzako ingurumeneko kontseilarien agerraldia eta Gurasosena eskatuko du. Hori ere, gertatuko da. Gizarte erakundeak aldi berean, administrazioarekiko auzia ezarri du. Hau da, Gurasosek. Eta Donostiako epaitegietan abenduaren 16ko GHK-aren akordioaren aurkakoa da. Beraz, GH-ri espedientea bideratzeko eskatzen diogu eta kontratua ez betetzeagatikan penalizazioak kobratzeko. Eta gai honen inguruan, oain zehatzago, Josebak egingo du. Salatzen duguna da administrazio publikoak, kasu honetan, Gipuzkoako hondakinen konsortzioak Gipuzkoaren diruaren 21 milioi euroko barkamena egin diola legearen aurka era onartezinean eta inongo funtsa juridikoi gabe eta inongo kontrol juridikoi gabe idazkaria eta kontuartzailean aldetik. Eta hau azaltzeko oso errez esango dugu, kontratuen arabera obrak ekainean 3an bukatu bat zirela eta handikan bukatu gabe daudela. Kontratuaren arabera 3 hilabeteko atzerapenak ja kontratuaren haustura ekartzen du. Kontratuaren arabera eguneko obrak bukatzen ez den bitartean eguneko 60.000 euro izun edo penalidadea ordaindu behar du emakidunak. Eta GHK abuztuaren 14an legez kontratuaren arabera deitu beharko zuen
asanblada bat erabakitzeko ea hausten edo hautsitzat restizioa egiten zen kontratuarena edo penalidade gehiago kobratzen zitzaizkion. Abuztuaren 14an, eta ez du ezer egin. Gipuzkoaren eskubideak ez ditu bermatu. Eta emakidunen interesak bakarrik babestu egin ditu. Eta kontratuaren arabera, presoaren uneko bira heltzen zienean zigor penalidade hauek derrigorezkoa zan deitzea asanblada hori. Baita ere 4% heltzerakoan. Eta ez da ezer gertatu emakidunak irailaren 27an eskaera bat egin arte, eta eskatu duguna izan da epez kanpo, inongo funtsa juridikorik gabe, eskatu duguna da luzatzea epea martxoaren 3 arte. Eta GHK hori inongo txosten juridiko preceptibo idazkariarena edo kontuartzailena eduki gabe hala erabaki du interes publiko guztien kontra. Gainera, gauza oso esanguratsuak gertatu dira hemen. Eta dira hauek. Emakidunak zituen legez 15 egun eskatzeko luzapena ulertzen bali mazun eskubidea zeukala. Noiztikan hasita epe hori, berak aitzakitzat hartzen dituen zio horiek ematen dien momentutikan. Kasu honetan 2 urte pasa dira eskaera hori egin arte. Eta berez, zer esaten du legeak kolako kasuetan, berandu egiten danean, epez kanpo eskaera egiten danean, argi eta garbi esaten du emakidunak galdu egin duela bere eskubidea. Eta berez, GHKak ezin zion onartu eskaera hori. Guztiz legez aurkakoa izan hartu. Eta gainera, are gehiago gozarragoa gertatu dira hemen. Eta da, GHKak eman diola emakidunari eskatzen zuna baino gehiago. Eta nola egin dute, hitz batekin bukaeran, esate dutenean ematen diotela 5 hilabeteko epea zaren du, ez du esate martxan jartzeko, baizik eta eraikitzeko eta martxan jartzeko eskaeran etzegoena. Eta hau dena gertatu da, obra bukatzeko epea ekainaren 3 zainean, eta hau gertatu da abenduaren 16an. Epeak pasata zeuden bai eraikitzeko eta bai martxan jartzeko.